Eta orain hemen gaude. Hemen gaude, zuek, herritarrek, hemen jarri gaitu zuelako. Hemen gaude urte luzez egin dugun lanagatik. Pazientziaz, baina pazientzia ez da guretzat denbora pasatzen uzteko modu bat. Pazientzia guretzat bidea urratzea da. Pazientzia guretzat erresistentzia da. Eta horregatik gaur, hemen, orain, hemen gaude. Hemen dago Euskal Herria Bildu. Egunon guztioi, eta mila esker gaur ona etortzeagatik. Zer nolako poza, zer nolako ilusioa, eta zer nolako alaitasuna igertzen den. Egitan esaten dizuet, mila esker gaur ona hurbiltzeagatik. Eta eskerrak ematen hasita, eskerrak eman nahi dizkiet gaur hau guztia antolatu dutenei, teknika lanean aritu direnei, erakundetik bultzada eta uspoa ematen digutenei, itzalean lana egiten dutenei. Eskerrak eman nahi dizkiet Gipuzkoako zerrendan joango diren 25 pertsona hauei bene-benetan eskerrak eman nahi dizkiet. Eta Arabakoei eta Bizkaikoei noski, eta batzar nagusietan lankide ditudan lagun guztiei. Eta eskerrak eman nahi dizkiet herri honetako zinegotzi bakoitzari eta alkate bakoitzari guztiei eskerrak. Izan ere, askotan esaten dugu lehen indar munizipalista gara, baina zer esan nahi du horrek? Horrek esan nahi du, herritarrengandik gertu, herri hau gobernatzen duela Euskal Herria Bilduk. Horixe esan nahi du, lehenengo indar munizipalista garela esaten dugunean. Horixe esan nahi du. Eta esan nahi du, jendeak Euskal Herria Bildu probatzen duenean, Euskal Herria Bildu errepikatu egiten duela. Horixe esan nahi du. Eta esan nahi du Euskal Herria Bildu nahi duela jendeak orain. Orain jendeak Euskal Herria Bildu nahi duela eta esan egiten duela. Hori da esan nahi duena. Albiste bat emango dizuet. Askotan eman izan dizkizuet, ez da? Babeste bat emango dizuet. Apirilaren 21ean sekulako emaitzak izango ditugu. Sekulakoak. Utzidazue kontu pertsonal bat zuen ganatzen. Nik duela 8 urte, hain zuzen ere Euskal Herria Bildurekin bat egin nuenean, momentu hau amesten nuen, hauxe zen amesten nuen momentua, hauxe zen amesten nuen ilusioa, hauxe zen herria borborka ikusteko neukan grina, hauxe zen duela 8 urte nahi nuena. Egoera honetan nahi nuen herri hau, Balmasedatik Tuterara eta Luusotik Durangora. Eta orain herri hau horrela dago, borborka, ilusioz borborka dago. Orduan, denontzako zen zailagoa bidea ikuskatu ahal izatea. Eta batzuetan nondik aritu behar genuen hausnarketa sakonak egin eta bageneuzkan kezkak eta geure zalantzak, ezta? Baina arriskuak hartu genituen, arriskuak hartu. Gure erosotasun eremoak abandonatu genituen eta lortu genuen bide bat egitea. Eta bide honek ona ekarri gaitu. Azkeneko bi hauteskunde autonomikoetan Euskal Herria Bilduren aurpegia izan naiz edo Euskal Herria Bildu gorpuztu dut nolabait esateko beste hainbat lankiderekin batera noski. Kilometroak egitea tokatu zait. Tokatu zait mezuak zabaltzea, tokatu zait bide hori urratzea, gaurdaino ekarri gaituen bide hori urratzea. Oso harro egin dut bide hori. Ohore izugarria izan da bide hori egitea.
Eta zorte handia izan dut bide horretan aurkitu dudan jendearekin, zuekin aurkitzeaz, zorte handia izan da niretzat. Eta esan izan dizuet orain baino lehenago, sortu dit pertenentzia nunbaiteko naizen sentimentu hori. Baina hau ere oso garbi esan nahi dizuet. Orain ere oso harro nago zerrenda honetako 24. Tokian noalako, ta ore bat da hori niretzat ere. Ohore bat delako Nerea zaintzea edo Rebeka zaintzea edo Aien zaintzea eta babestea edo Gari edo Itziar edo Arkaitz eta hasiko zerrendatzeak arrisku handiak dauzkalako eta baten bat aztuko dudalako, ez da ohore handia delako beraiekin batera herriz herri, auzoz auzo, kalez kale ibiltzea, boto bakoitzaren bila, gure proiektua kontatuz, egin dugun berriak, egin dugun bidea jendeari zabalduz. Niretzako jende honekin hau egitea, zuekin hau egitea, bene-benetan sekulako ohorea da. Benetako ohorea, bihotz-bihotzez esaten dizuet. Urtebete egin behar dut atzera. Gipuzkoako udal eta foru hauteskundeetan gertatu zenera. Zer gertatu zen? Ba gertatu zen Gipuzkoa irabazi egin genuela. Eta Gipuzkoako lehenengo indarra garela. Horixe da gertatu zena. Oraintxe datorki durura hementxe bertan ospatu genuela. Eta oso momentu emozionanteak izan zirela. Baina ark ere sortzen dit galdera bat, ez da? Ta kezka bat ere sortzen dit. Herritarrek emandako mezuari entzungor eginda, aulkiak gordetzeko, aulkiak mantentzeko, akordio zaharkitu bat, herritarrek babesten ez duten akordio zaharkitu bat, peperen makulua behar duena mantenduko dute gobernatzen jarraitzeko orain ere, hori da herri honi erantzun behar zaion galdera. Orain erantzun behar zaion galdera. Herri honi muzin egin, herri honen mezua ez ulertu eta Partidu Popularraren makuluarekin arituko dira, errepikatzen dut. Hori da erantzun beharreko galdera, herritarrok jakin nahi dugun galdera, horixe da hain zuzen ere, orain jakin nahi duguna. Kanpaina hartan, orain dela urtebeteko hartan esaten nuen eta orain indarra handiagoz eta konbentzimendua handiagoz esango dizuet, gure momentua da. Hau gure momentua da. Hau da gure momentua. Ez dakit nola esan behar dan, baina momentua hau da, dakito. Peiorena, Nerearena, Inmarena, zerrendan doazen guztiena, zuetako bakoitzarena, zuek ezinbestekoak zaretelako, hau posible izan dadin. Baina batez ere da, herri honen momentua. Herri honen momentua da. Eta hori igerri egiten da, eta sentitu egiten da, eta kalean esaten digute. Eta jendeak irribarre egiten du, eta gure irribarrea kutsakorra dela ikusten da, eta jendeari kutsatu egin zaio gure irribarrea. Kalean ikusten da, nabaritzen da, eta sumatzen da. Gipuzkoan, apirilaren 21ean, hautestontziek argi erakutsiko dute Euskal Herria Bilduren garaia dela, erakusten ari diren bezala. Izan ere, goldetu dugu lurra, goldetu eta gozatu dugu lurra. Erein dugu hazia eta ernetu da hazi hori. Eta orain, orain landare hori loratu egingo da. Loratu egingo da Euskal Herria jendearen bizitza ere loratu dadin. Orain da loratzeko momentua. Eta horretarako taldea daukagu, indarra daukagu, konbentzimentua daukagu, ilusioa daukagu. Eta udal eta foru hauteskundeetan egin genuen bezala, ibiliko gara, auzoz auzo, kalez kale, herriz herri, iriz iri, botoz boto, banan bana, nire esperientziaren arabera,
boto bakoitza landu behar delako. Boto bakoitza, eta hori zuetako bakoitzaren eta gutako bakoitzaren esku dago. 15 egun hauetan, etorkizunerako, 15 egun hauetan ez delako ezer amaitzen. Pello lehendakari izango da, baina hortik aurrera dator etorkizuna. Eta ni, lagunok, bertan izango naiz, zuekin izango naiz, behar duzuen guztirako, kotxea emateko, mitinak emateko, kartelak pegatzeko, edo behar duzuen guztirako, ilusioz, itxaropenez eta determinazioz, etorkizuna irabazteko. Gurea, lagunok, askatasuna delako. Gora Euskal Herria askatuta! Eta orain zorte badan niretzat Nerea Kortajarena aurkeztea. Nien nintzateke hemen egongo, Nerea Kortajarena nigandik gertu egon izan ezpalitz. Hori barru-barrutik dakit. Eta bai Nerea, egunak hobeak dira zurekin batera. Eta euskal politikagintza ere askoz ere hobea da zurekin batera. Nerea Kortajarena.